Guretzako egun berezia ez dano pixka mozorrotu eta ondo pasateko da, ja martxan hasteko. Bueno, gaur gauze urtero lez San Antoni bezpero ospatzen, eta gu, elekitxar modura, gure izitzen da giru epintzia, musika, amintia eta bakizu. Apur bat koloria motia bai. Eta, sortzi egun dakuz atope, jaizak ondo pasatzeko, eta esan be bai, eraso ziztarrik ez egotia, eta ez dala, eta horren aurrian egon garila. Ion bata da, eta no juten gadinak disfrazata. Eta anteron bajatuko da. Monja batzuga. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Vera, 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 vera. Jendetzuena da, así que jente larra egon gorten. Gazteuna, egunik onena. Ni gehiago zean da antzarrak. Potin eta zutia, beren xarmi hau ez da. Bai. Txanguera!